Oso pozik gaude plataformatik, goizeko 9:00 mugimentua egonda, jenteak bere egunak berrantolatu ditu, karrerak zituen Bilbon, baina goizean goiz jaiki da hona etortzeko lehenengo orduan. Orduan oso pozik gaude plataformatik, kontsulta azkenen ikusten dugulako aurrera dijoala eta herriak ere interesa daukala adierazteko zein den bere borondatea. Beraz, herria martxan. Bueno, hurrengo urratsak eta hauek izango dira biharkoak, izango da botuen ondorioak ateratzea. Plataformatik argi daukaguna da herritarren borondatea errespetatuko dela, bai edo bai. Orduan, herriak bat egiten badu orain arte bezala aldarrikapenarekin, geltoki bat nahi duela Usanzulo erdigunean, guk plataforma bezala aldarrikapen horri eutziko diogu eta ahotsa eramango dugu beste behin Eusko Jaurlaritzara, Bizkaiko Aldundira eta egokitzen den leku guztietara. Ulertzen dugu herri bategia bozkatzen duenean eta erabakitzen duenean demokrazia baten baldin bagaude, zuzenena dela baita ere instituzio horiek Usanzulotarren ahotsa entzutea eta haratago, ez? Ahots hori erabakigarri izatea martxan dagoen proiektuan. Thank you.